Leí en el periódico y entonces pues dije, uy, pues oye, yo había andado en bici, pero hacía muchos años que no andaba y entonces pensé, pues mira, me voy a apuntar a ver. Udaletxeko web orrian eman nuen izena eta bueno, pasa den urtean parte hartu nuen lehenengo aldiz. Eta jo, pentsatu nun zela momentu aproposena ikasteko. Aitak bere saiakerak egin bazituen ere, ez zuen lortu ni txirrindan ikastea eta hor txikitandik neukan grina zen. Es que no se me pasaba ni por la cabeza que podían hacer estas cosas. A veces dices, va, ¿cómo voy a comentar ahora con mi edad ponerme a andar en bici, no? Pero ¿por qué no? Luego ya vas cogiendo confianza, los monitores súper bien, porque están contigo ahí. Recuerdo que yo les decía, no me sueltes, no me sueltes. Bueno, horretan Josetxo eta Xabi, bueno, lujo bat, vamos, ezin da gehiago eskatu. Mi experiencia, desde luego, fantástica. Batek bere ziurtasuna hartzen du ez bakarrik txirrindan, baita bere buruarekin ere. Bueno, animatuko nioke nik eredu bezala jartzen. Eta nik lortu badet, edonor lortu dezake. Gainera, eske benetan hemen etxean bezala gaude, oso ondo.